Mila esker argiari, argia sari honengatik, eta bueno, batez ere bueno, ba, gurea bezalako proposamen eta minisail bat saritzeagatik, ez? Pixka bat fikzioa eta errealitatea eta generoa uztartzen dituen ba, minisail hau saritzeagatik. Eta eskerrak argia aldizkariaren irakurlei eta Ondarroak telesailaren ikusle guztiei, baita ere gure lankidei, aktore eta teknikari guztiei, eskerrik asko, gutaz konfiantza eukitzeagatik.